Bizkaiko lurralde historikoak balantze ona du birziklatze arloan, hondakinen prebentziorako Europako astean ondorioztatu denaren arabera. 2012ko urtarriletik urrira, berrerabiltzeko tratamendura bideratu dira 2100 tona ehun, beste 800 tona hondakin handi eta ia 20 tona jostailu. Bizkaiko garbiguneetan bildu dira hondakin horiek. Guztira, 3000 tona hondakin berrerabili dira aurten orain arte. 2011 urtean berrerabili zen kopurua 1177 tona hondakin haize gaindituta. Kopuru honi lurraldeko ehunka etxetan autokonpostatutako zati organikoa gehitu behar zaio. Foru Aldundiaren laguntzarekin azken urteetan Bizkaiko hainbat mankomunitatek eta udalerrik sustatutako kanpainei esker jaso da hori. Bizkaiko Foru Aldundiko ingurumen sailak lehenengo hondakinen isuririk ez egotea lortu nahi du. Horretarako, era horretako hondakinak dituzten materialak gehiago berrerabili eta birziklatu nahi ditu. Hala, asko aurreratu da prebentzioaren arloan, hondakinak berrerabiltzeko martxan jarri diren instalazioei esker, birziklatu eta Koopera Reusing Center.